Bueno, egun ondanoi. Eta eskerrik asko, alkate zai, hemen hartzegatik hangu, ala hilabete batzuk, eta guri ondo irutu ditzaigun itxieretaz eta horoko gauzetaz, ez? Sektorien baita bat egiteko tresna bat berdala fidelizazioan inguruan lana ingo duna, ezta? Ingurukoak animatzen ditu bertako dendetan erostea. Eta egiten du, zehazki ere adaptatzeko moduikan eta plataforma honek hori erreztu du. Guretzako hau proiektu piloto bada, hau da martxan jarriko da aurrenengo eskualdia, erronkaiei aurre egiteko, noski anbizioak etorri behar du alde batetikan aurrekontuak eta asoziazio ditu, eta Euskadi guztian zabalduko baldin bada, izango da, proyecto nos gusta porque va directamente a hacer frente a uno de los grandes retos que tiene el comercio local, que es la crisis de demanda que vive. Yo creo que por mucho portes para comprar, si todo el mundo comprase en el comercio local, no estaríamos hablando de crisis de comercio local, no estaríamos hablando